Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure. Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon eta ongi etorri naiz irratean eta naiz irratearen eskutik egiten dugun Gamerauntzia irratsaiora. Gaur urriak 12, goizian egin dugu programa hau, bai? Normalian, atzaldetan, ostegunetan, zuzenean Twitchen izaten gaituzue, eta gero FM bitartez, naiz irratean, botatzen da astearte gauetan, gauerdian, bai, asteartetik asteazkenera doian gauetan, 12tan. Gero badaude berremanaldi batzuk, eta txapa irratean, ostegunetan, egunetan, 8etan. Hemen gaituzue Lander, Aritz eta Neu Damian, haupa mutila, zen moduz? Haupa, unon. Edo guardion, hau esan da, bai. Bai. Bueno, gaur bihar ezin eta gaur grabatzen gabiz, eta, bueno, ez dago minik gustoko gauzak egiteko. Orduan, betiko lez, bideojokoen munduko albiste eta kontu interesgarriekin gatorkizue, eta besterik ez baldin badago, zuen aldetik, ni hasingo nitzake. Hori da, albisteak. Bai, aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bai. Lehenengo albistea Steam Decka da, bai. Steam Decka ja, dagoeneko pasau da urtebete baino gehiago, joan dan 2021ko uztailean anuntziatu zebenetik, egon die erreserba pilo bat eginda, martxuan hasi ziren banatzen, eta poliki-poliki joan da hilara hori jeisten. Eta gaur da eguna, erreserbarik barik, bidaltzen daben Steam Decka. Hau da, ez duzu itxaron behar zure bidalketa egiteko. Steam Deckari buruz asko jardun dugu, saio honetan, hemengo bik, Landeretan nik badaukagu, eta Gamerauntziko beste partaide batzu be badauke. Eta, bueno, oso gailu, ez dakit nola esan, interesgarria da, lan asko ematen dau, baina, bueno, ez dakit, nire ustez poz asko be bai. Eta badaia, basan garaia igual, erreserben kontu hori bukatzeko. Azkenian, nahi baldin bazinuan gero hartzea, ja, esan behar zinuan, hilabete batzuk itxoen behar ditut, nerian nahi baldin badut. Gaur da eguna, tardatzen da bena bidaltzen, hori dala berez itxoen behar duzuna. Gaur erabakitzen mozu hartzea, ziurrenik 10 egun edo gutxiagotan, zure eskutan izateko aukera izango duzu. Ez dakit, zuek lasai sartu, nahi baldin baduzu. A ber, imaginatzen. Ez, Bueno, esan Lander esan. Antzadanez, hori, eskarizea aurreikuspenari lotute egon dela, karo esaten bienen, momentuz, iragarpenean bienen, bai, edozein bertxino, edozein Steam Deckan modelo desberdinek segidun erosteko aukeri dau, baina gaur egun antzadanez, 64 gigabaitekoa, hau da, merkiena,
Bai. Hori bai erreserbatu biherra dau, bi asteko itxarote zerrendi da bakarrik, ez da hor hasikera moduen pasten zena, ez? Urte erdi edo gehiago itxaron birzen dule eskuratzeko, baina ikusten danez, Valvekoan aurreikuspena gainditzen da biz. Bai, beti egon die hiru itxaron zerrenda, ez? Hiru modeluekin, bakoitzak beria, eta bai joan die parekotxu, baina egisa da, herrialdian arabera be, diferentziak egon diela. Eta izatez, Kanadan, egon zan, olako, incluso, geldialdi bat. Momentu batean, arazo batuk izan logistikoki, eta gainera egon zen geratuta denbora bat. Eta, olako gauzak gertatzen diela, ez? Baina, bueno, 64 gigako hau, erreserbatu biharra dago, 64 gigako honek, bueno, nahiko tiroi dauka, eta hau nire iritzia da, baina izan leike alde batetik desente merkeago badalako, ez? 419 euro die, konparatuta 600 piku diela garestienak, eta bestia tartian 500 piku. Eta badauka aukera, 64 gigako disko gogor hori, gainera ez dela hain potentea, ez? Teknologikoki esan digun, baina gero, bueno, benetan ez da hain erresa igartzea, baina, bueno, daukan ona da, aldatzeko gaitasuna daukala, eta 256 gigako disko gogorrak tamaina horretan ez diela horren garestiak. Orduan, diru gutxi erabilita, eukizeinke modelo garestienan besteko Steam Decka kenduta pantailaren, bueno, brilloa ero kalitatea, ez? Baina egia esan, ikusi dugunez, merezi dau 64 gigako honek, ez? Micro SD be oso ondo funtzionatzen da. Hombre, ez da bena nahi buru austerik, garestien erosten dau, eta punto aurrera. Bai, batez be, hasikeran igerko da, ez? Piztuterakoan deka, horre zenbat denpora bierda duen kargetako. Eta gero jukuetan begertzen da, baina ez da horren besteko desberdintasunik, SSD batetik edo micro SD-tik. Hori da. Bai, badau, baina ez dakitz ez da horre... Neik kurioso... Baina, bueno, daukozula aukera aldatzeko, disko gorra baita. Hori da, bai. Neik guzti honen, bueno, gaurko komentatzen nahi analibistean inguruan, kurioso irutzen zaidena da, reservarenak kendu badute, horrek esan nahi du, estok zabal bat daukatela, ez? Saltzeko. Momentuan erosita esan dezuten bezala, 10 egun inguruan, iritsi egiten zaizulako etxera. Bai. Ikusiri txip eskaseakin, dagonakin, adibidez Xboxak ez daukain besteko arazorik, baina PlayStationa daukan arazoa ikusita, arraro egiten zaite Steamek, Steam Deckarekin eukitzea horrelago arazorik, eta en cambio Sony ezinean ibiltzea txipak lortzen. Gero ikusi behar da, ze teknologia da bien erabiltzen. PlayStation lauaren txipak zeurazki komplexua izango dira, baino... Eta tarjeta txartel grafikoa be, hau, okerrez baldin banago da inburuz nabil, apu bat ez da. Bai, esango niko baitz, bai. Orduan, karo, dago beste teknologia bat desberdina, eta agian be aurretik zeuken hori aurrikusita, azkenean, ja saldu dituen milioi bat Steam Deck baino gehiago, ez? Ez dakit, nik uste sariak zutan daela baita, sortu die kanal piloa YouTubeen horri buruz, Reddit betopera dabil. Hori da, azkenik kontutan hartu midarren hori da, ezta milioi bat saldu dabez, asko dala igual Steam Deck antxatez, nik bitxetan espero horren harin, horren beste saltzie. Baina, klaro, PlayStationen zenbaki zekan salderatute, igual ez da horren beste, eta orduen eskari horreri aurre eitzeko baliabidiek badekiz gaur egun, ez? Ez dakit. Bai. Eta hori kontutan euki da, agian chip desberdinak izan da, merkatuan gehiago dagoela. Eta gero, bueno, beste notizia bat honen arira irten dana nahiko potentia, ez? Azkenian, Steam Deckaren dock ofiziala, esan digun Steam Decka ipintzeko, kolokatu eta kable bakarrekin ja beste teklatu, xagu bat, pantaila bat, erabili ahal izateko, ez? Besteak beste hori egiteko aukera ematen duen dock bat, atera dabe, bai, akoplamenturako. Bai, gaztelaniaz, estazion de akoplamentu deitxe dutxia, adibidez. Bai, azkenean doke, bueno, da, izango zan darsena bat, edo portuko, ez? Plaza bat. Eta azkenean, zein da kontua? Ba, irten dela $80 eta hemen €100. Eta ikusita merkatuan, badarela oso dok ganorazkuak, ez dienak ofizialak, baina €50, ez? Gutxi gora bera espezifikazio berdinekin, o berdintxuekin, inkluso plastikozkoa izan barik aluminiozkoak, ez? J-Sauxen doka adibidez, oso famatu da dana, €50 eta Steam Deckaketara da plastikozko hau
€1 eta normalean ez, Valve beti izan da, bueno, emote zeba mentzate presioan etzebala inbeste begiratzen. Ja, nik uste tengoen hori dela, ez? Dekagaz, beragaz esan da berazikera batetik, presisak mina asko intziela, hori jartziek, ez? Ba, lauren da meretzi merkiena. Imagina dut, ba, justu-justuen, edo igual galtzen urtengo dire, da gero Steameko jokuek azberreskuratuko dabe, hori zingo dauren asmoa. Orduen, esango bien, ez? Ba, toka bitxu. €1 jartzen dugu, nahi da benak eresko dugu, eta guk irabazko dugu horregaz, eta ez da benak nahi beste alternatiba batzu dugu, azken finien, ez? Hori askatasune moten dugu, bai. Baina, mina, joe, urrengo albistean komentatuko dugu, baina nire ustez oso erlazionatuta dago. Eta jo, esaten duzu, mina, ba, asko saltzen baldin badozu, azkenean, zuk esaten duzuna, hiru joku, baina jokuak erost saltzen ja, hori berreskuratu beharra dago, eta ikusi da beste produktu ero plataforma batzukin, hola dala. Osa, benetan, oparitu ero dirua galtzen baldin badozu, zerbitzu batzukin, gero badaukazula, benetan hainbeste salduta badaukazula aukera, ez? Bai, hori da, gogoratu azkenien, Steamen saltzen dan edozen joku, bardintxo Valvena izen edo ez, Steamek 130 eruten dugu, salerosketa horretatik orduan. Azken batien, Valve zenbora guztien dabil diru irabazten edo Steamen etxen diren salmenta danagaz. Hori. Bai, eta bueno, gero ze kapazitate daukan dokonek, badauka, ez? FreeSync, aukera, DisplayPort, eta gero ikusi do baita aukera bat, hainba monitore aldi berian. Hau ez dakit zeinek erabiliko daben, eta gero potentzia nahikoa izango daben hori dana ondo mobitzeko, baina egia da, 4 monitore irakurritu eban. Bai, olako zuzera da, orduan, bata bestian atzetik, ez? Lotzeko olako teknologia batekin. Bai, hori da, bai, imaginetat orduan, ez dela izango horren exigenti, ez, Steam Deck antzatze. Jo, eske, 4 monitore eukin eskero, 1080 adibidez, ja ezinen egon bierko zan, zuzer egongo da hor. Ez dakit lan dezu probatu duzun Steam Deckan doken bat. Ez, J. Sauxena erosi dut, baina oinoko zotik probetako aukeri. Vale, nik ez dut probatu, eta nik, sospetsatzen dut, gu normalean streaming bidez hartzen ganez, ez? Steam Link edo olako zerbitzuak erabiltzen, hor bai sufritzen da bela asko. Eta horre kalitatea ero ez, karga igartzen da bela asko dekak, baina agian zuzenian doketik konektatuta asko sarinago joango da, ze bestela nik ez dut ulertzen hori, 4 monitoriena. Ni pesta izelan funtzioniko da, teknologi bat aipatzen dabe hor, modu bereziren badeki lau dana funtzionetako, ez? Zan, detzitzen multidisplay ez dakiz zer, detzitzen lako zozer. Orduen suposatziot, hori kargi harintzeko zozer egongo dala, ze bestela Steam Deckak izango bat mobi du, ez? Lau monitoretan izango zan ibiki renderizetan izango dut. Desde luego, jolasetan 4 monitore, incluso bire, bueno, bi igual hortxe, iru ja duda ingo nuke bilezkela. Nik pentsatzen 4 monitoreko irtera izango dala, Linux izan da ordenailu bat ibiltzea bezala nahi bazu. Azken finean ordenailu baten eskritoria renderizatzeak ez du kostu... Ez, ni pentsatzen dutena hori, kabliakin dana oso errezengo da, bela. Hori izango da, pentsatzen dut. Hori izango duzu, seguramente doka probatzen duzuenean, naiz eta ez izan ofiziala, seguramente horre zehose esaterik izango duzu. Eta gero, bueno, Valveren kagadita bat, ez? Azkenengo aurkezpenean agertu da Yuzu Switcharen emulatzailearen irudi bat instalatuta Steam Deckian. Eta, bueno, laster kendu zeben, baina, bueno, bakizuen bezala jendiak laizteretara sotzan argazki bat, kaptura bat, eta hor dago, ez? Bueno, emulatzaileen betikoa. Zuk baldin badukazu joko originala, eta eratzen badutazu imaginazuk, eta erabiltzen baldozu kopia bezala, ez dutzat ikusten arazorik. Ez, baina, klar, zein ikusten bromatxu etxeko asmoagaz sartu bila Valvekoak, bai, ez? Bai, naitza, uste dozu? Jo, bai, ez da, agertziolako bidizio baten esan... Nere ustez ez, bideoa borratu intzutan. Ez que hori da, nik broma baldin bada broma, eta legala baldin bada legala da. Hori salien erantzune gaitxik, ez, ikus, horlako polemiki sortu horren ingurun izan da, bitxuk, endiongo dugu, da, listo? Jo, niretzat hori inbazemen naitza, nila gaingo neban. Eta esan, hau gu badaukagu, kopia ofizial bada, tal, kual. Eta emulatzaile baten... Emulatzaile bera bai ez dela ilegala. Ez, eta emulatzailea eta incluso kopia erabiltzea zeuria, ez? Hori, zeuretik aterata. Ez da ilegala, baina ze mezu bidaltzen dezu horrek. Hori da, bai. Bidaltzen dozu, gauzak ez diela 20 aldiz pagatu behar. Bai, baina mundu guztiak Yuzu instalatuta alima dago, esan nahi dezula horrekin, Switcheko jolasak hemen ibili laizketzu. Eta
originalak ez, bati bat. Ala, hori ja bakoitzaren kontua. Bai, da, hori Alex. bakoitzaren kontua da, Teknologia- baina bakiu jende gehienak zertarako. Baina berak erakusten dau, gaitasuna estindekana. Eta gero Ja, jendeak erabakitzen dau, zela da, ongia ero gaizkia jakotxa artean egin. Bai, baina... Gana, azkenien, esan sortuko lio legalik Nintendon eta Valven artien, baina badakigu Nintendo eselako lako kontutarako, da horren Ja, esango bai, bion. bai. Broma baina- gutxi kendu eta listo. Igual, lio legala egotea baino gehiago da, etorkizunean Nintendo pentsatzen badu PC-ra etortzea, karo, Steamekin zer dauka? Osea, hauek guri egin ziguten, non Switch aukeunean, jode, emulatzaia izan erakusten. Orduan, dekara etorkizunera beira, hobe olako gauzak ez egitea, eta gero bakizu zea emulatzaia biliko ala, inkluso internoki zeu probak egingo dituzu emulatzaia hori nola dabilen. Bai. Baino, Azkenean Uste PC da. duzu, ez dakit. uste duzu nonoz Nintendo animiko dela, Bai. bere jokuek PC-en atoten. Bai. Nik ez dut horren Lander, argi ikusten, esate izut, ondala 10 urte galdetuan izun, noizbait Nintendo atraituko da mugikorretan jolasak ateratzen? Desberdine da esango nek, mugikorteko jokuek ez dire bardinek. Inoz ez dire anime adibidez, Sega moduen Mario klasikoak ataten, Bai, baina ez da esango zenuke. beste bertxino bat. Ja, hori bai, baina Bai. ez dire berezko jokuek, ez da Sonic klasiko bat, atara, tal cual, ez, berezko jokue, mugikorretan. Mario Gas ez da baina hori, edo, egin da bena da, beste joku bat sortu, askoz mugatu haue eta mugikorretara moldatute, ez? Eta hori atara. Nik uste Nintendo ez nahiko diru irabazten dunez. Bueno, izugarri irabazten du. Baina gehiago nahi behar hori ez daukalako, zeurazkiz dela PC-ra. Baina eurek ikusten da bai, ez, euren jokuek ez dizela bat ebalue biher, ez? Preciso, bueno, kostie kalidadiek kentzie adibidez, ez? Atatzen da joku bet oin 20 urtekoa, eta 30-60 eurotik ez da bajatzen, ez? Hori ikusten dabe, produktuen kalidadie, orduan ez dela merketu biher, ez dakiz zer. Eta igual PC-erako atara ezkero, ez? Zaku horretan sartzen dabiz, euren kontsolari, ez jokueri, baizik eta kontsolari hori kalidadie edo izenak kentzen dabiltzi, ez? Ja, beste leku baten jolastu aldozu joku horretara, orduan. Horre, Nintendokoak oso berezize dira horregaz, izenagaz, markiegaz, eta zer jolastu lehiken euren kontsolatan, euren gaiuetan. Orduan nik ez dut ikusten animetan momentuz, Adibidez, PlayStationek, bai, eta neban espero, eta oin salto indeu guztiz PC-era, baina Nintendo kasuen ez dut horren argi ikusten. Igual PC-en ejekutatu baino gehiago, lainoa sartzen danean, lainoa bitartez Nintendo-na PC-en ibiltzea. Bueno, betxo, hori izan PlayStationek hasik eran imana, adibidez. Oin urte askotatik alda jolastu PlayStation nahuegaz, o bidez, baina oin berez atadaz bertsinoak, ez? PC-ko bertsinoak. Bueno, nik uste dut interesgarri izan da, eta ez dut horretik ez moztu, ondo. Eta hurrengo notiziara pasatuko nitzak, ze hau bai dago pizka lotuta lehen esan dugunakin, ez? Zerbitu bat oparitu, ia oparitu, ero dirua galdu, eta zeretekin emoten daben, Lander? Bai, onelotute hori ez da, Xbox Game Passera pasiko da, arpidetxa zerbitzu ezagunera, Xboxekoa, Microsoftena. Ze, bueno, oin asfalditzik jakin dugu, Microsoften txat irabazi nabarmenak sortzen izen da bezala, ez? Baina ez dugu jakin, honen tekinen edo irabazi zen datu zehatzik, ez? Kasualidades edo, Brasilgo Defentsa Ekonomikorako Kontseilu Administrazioak datuek, diru-sarrera honek publiko indeuz. Zergaitzik, jakingo duzun moduen Microsoftek Activision Blizzard erosi ban oin ja urtebete txupasetaz, 78,7 milioi dolarreko erosketi izen zen. Eta, orduen, gobernuek eta hori, erosketa hori onartuen behar da, bez? Kasu honetan, oin Brasilgo Defentsa Ekonomikorako Kontseilu honek onartu indeu, eta horregaz lotute txosten batzuk publiko indeuz, bertan Microsoften diru-sarreran datu ekonomiko desberdinek argitaratuz, ez? Eta, antzadanez, Xbox Game Passak azken zerga urtien 2,9 milioi dolarreko irabazizek eukin deuz. Holan hartunde asko moten dugu, baina, benetan Xboxek bere osotasunien zerga urte bardinen 16,28 milioi dolarrekoak izan dire. Orduen, Xbox Game Passak euneko 18 bakarrik eratzen dugu, ez, bere diru-sarrerak. Alde nabarmena dau, baina ikusten dabe bai, holako zerbitzuek ez, horreko zerbitzu garrantzitsu da Xboxen txat.
Eta argi ikusten da, azken urteetan injartzeko asmoa erakutsi dabe, eta ondino horretan jarraitzen dabe, ez? Ja, ez da bakarrik Xboxeko kontsolatako kontue, PC-en erabili leike, mugikorretan be xCloud bidez erabili leike. Orduen, zabaltzeko ez ekosistema hori edatzeko asmoa jarraitzen dabe, ze ikusi dabe, jokalarizek horretan hori ordaintzeko asmoa dekila. Nik hemen galdera tingo nuke eta da, esan dugu ez, euniko emezortzia da, 16,8 milioi dolar guztirako irabazi horietatik. Game Pass ez balitzateke egongo 16,8 milioi dolar horietara iritsiko litzatezke? Zana, jendeak jolas horiek erosin beharko lituzke eta orduan gehiago irabaziko luke? Edo jendeak ez luke erosiko zuzenean jolasa? Nire ustez, ez. Nire kasuen bez. Musikan industrian trampa bezala da. Osea, pirateatzen da musika guztia ez litzateke erosiko. Hori da. Eta, de hecho, pirateatzen baldin bada, jendeak gehiago ezagutzen dau, eta askotan erosi egingo dau, eta askotan kontzertutara joango da. Eta bestela agian, jendia joango zen segurura, erosiko leuke justukua, eta industriaren salmenta orokorrak gutxiago izango lirateke. Horako zerbait gertatu leike. Berez, Xbox Game Passa bera da, kristonetako aitzakisa, Xboxa erosteko. Bai. Edo beste zoz erraltzeko bai, ez? Azkenengo, ja hori epatu dezulez, azkenengo atal horretara paseko gara, albistiena. Ze, bueno, aspalditzik ezagutzen dugu Keystone deitzen den proiektu, izango zen, Xbox Game Passa erabiltzeko xCloud bidez, holako stick edo, ez, Chromecast moduko gaiutxu bet. Eta, bueno, aspalditzik ezagutzen dugu hori prestetan da bizela, baina aurrekoan, Phil Spencerrek, Xboxeko arduradunek, Fallouteko urteurreno aspatzeko irudi beti egon Twitterera, eta bertan ikusten holako gaiu ez ezagun bet, eta, klaro, jenti ja badabil zaten hori dela, azenik aurkeztuko dabela. Orduan, bueno, ez da bakarrik ez dinezun, Damian, Xboxa erosi, baizik eta beste bide batetik irabazizek edo lortzeko arpideunek irabazteko bide da, ez, Game Passana. Lander, argazkia ikusten nahi geha Twitcheko, zea? Bai, ez da azkerik ikusten, Hori, guza zuritxu beti ikusten dana hor balda baten. Goixan, Manduan hori da. Cloud hori, konsola hori dize da, Logitekekoa? Bai. Horren ez dakit, beste barrio lotute odeizegaz, Xbox Cloudegaz, azkenien. Ez dakit. Baina, bueno, beste bideat izango zen, ez? Ez teko zu kontsolarik, ez teko zu PC-rik, ez tozu mugiko herrien erabili gure xCloud, hori erosi, imaginatatuko merke bat izango dala, garestize badan ez tegu inokureko. Eta hortik jolastu, besterik barik. Nik uste dut hona dala, eta azkenien apur bete Googleek engure banazala, baina ondoen ez. Ez Stadia jokuek erostera derigortzen txun, arpidetxi ordantziez gain, horren nik uste eta bai dala erosaua. Nei harritzen hauna, eta nuna inondik ere espero zan, Game Passa positiboa izatea balantzea. Ze pentsatzen nun, ia beti euro baten dago ia. Tartu zakezu. Gero askotan oferta dauzkate. Gero uste truko bat badaola aitea, 3 urte, 60 euro edo horrelako zerbait atera dezakezuna. Eta horren ganetik ez dakigu garatzaile zemat ordaintzen. Hori da. Ez da gitzi izango. Eta alatabe irabazitzen dabe. 3.000 milioi asko da, Bueno, bai, ez dia 16.000 milioi hoien inguruan asko, baino joder. 3.000 milioi euroko irabaziak alo tonto ondo daude. Bethesda zenbat kostatu zen, 68. Zenbat erabiltzen dauzka? Ez, Bethesdak ez da itzen zuen basan. 25 milioi arpide duen, ez? Bai, hori da urte haskerako datu, gaur egun gehiago segurunik, ze Bethesda jokuekaz eta jungo zan gaitzen. Karo, hor, enbiazuna da, zein batek gaitzen dabe truko hori. Oso gutxik, ingo dabe. 1.000, ez dakit. Gero, zen batek gaitzen dabe euro batekoa. Eta gero zen batek ia jarraitzen dabe, bai, hori ia askok, baina askok 25 milioitik esain bestek. Eta gero ia, egongo da jendia pagatzen dabena ia betian baina pagatzen dut hilabero 9 euro, bueno, normala pagatzen dut. Hori da, eta beste batzu premium. Esatien edotena da, hori pixka konbentsa bingo da. Bethesda 7,5 milioi dolarren truke, erosi ban Microsoftek.
Orduan, hori ondo torriaki, adibidez, gaur egun Game Passan dozen jokurik erakargarrezenak betetzen da dire, ez? Skyrim, Doom Barrisek eta honedanak, azkenean. Skyrim Forever. Pua. Bethesda Bai. esan de baino, zea Blizzard esan nahi nun, Irurota... Vale. Irurota Hori sortzi Blizzard mila. gehiago. Bai. Bai, Blizzard urtetxo batzuk kostako jako, Bai, Game baino, Passakin. osea, Game Passakin bagarrik konpentsatu izaketela. Bai. Hori gero mugikorteko jokue, zenien Activision Blizzarden barruen King eta hone dauz, hori dirupia lortuko da. Baina, bueno, ni nere partetik, poste naiz Game Passa ondo jutea, zenei oso ondo ateratzen zaite erabiltzaile bezala, hilean 10 euro dia, jolas pila daude, orain Ia nosi goten da ben, precisa hori beste bat izango dela. Bai, zu ustezu igoko utela? Nik uste baietz. 2.000 milioi euro irabazten jardun da? Nik uste baietz, lortu da base bat, jentirik guztetxeako, ez? Zer eskantzen da ben, orduen, horren beste lehen apatu duzune, ez? Horren beste truko dauz, horren beste ion, euro bategaitzik, ja aldot hartun. Nik uste horredanak etxen joan ezela apurka-apurke, eta igual presizoa asko ez da begongo, baina bai kenduko da bez, merkia ulortzeko bidiek. Eso kontutan eukin Netflix ebe igotzen joan dela. Bueno, bai. Ez dakitena da, jode, olako ikusita ektekina dauzkela, ez dakit, nik zalantza dauzkat, ikusin biharko dugu. Ene baina posturik egingo, kontu honetan. Bai, bueno. Desde luego ez nuen espero zenbakiago izango zituen. Oso, no, oin beste kitabidas ero, bizitza usteko joku batera pasatuko nintzateke. Ni bili naiz, aritu bili da asko, ez dakit lander zeukiko zeukiko. Bai, nahiko txibilez. Azken aldizen ez, baina bai. Bai, osea, que danok probatu dugu droga hori. Venga, aritz. Bueno, Vampire Survivor zeatik egitzeiten, lander, hau, zuzenduko izu, baina ustet Steam Deckean gehien jolastutako jolasa dela? Bai, beti goten da, hieroko top horretan horra gartzen da, beti bai. Bueno, kurioso da, baina jolas oso engantxantea da, oso divertigarria da. Eta, bueno, urriak hogeian, amendik egun gutxitara... Eske barkatu, irailean lehengoa dago, bai. Osa, dago beti lehengo. Gero Elden Ring, Stardew Valley, Cyberpunk... Ez da ritxeko, ez da gaio mugiko horretan da holan, orduen, eroso jolasteko dolan, ez? Ez ikustu teoria, laso oso, bai. Oso joku kasuala da, ez da asko pentsatu bihar... Hori da. Bueno, urriareko hogeian esan dugun bezala, amendik egun gutxitara, 1.0 bertsioa jasoko du, Lucas Galante Ponkle, garatzaileak, jada berez 1.0 bertsiorako zauden berrikuntzak sartuta zauzkan, eta orduan agindu du, faltadian egun hauetan, egunero zerbait berria sartzen jungo dela, guzti hau debalde, jolaz daukaten antzat. Eta, esan du ez, zenbait gauza adierazitu zer izango dian, adibidez itxura berriak, edo soinuan da, joko modalitate berriak, sartuko ditula. Horrez gain, betiko lanarekin jarrituko du, hau da, bugen zuzenketak, armain eta balantzeoakin. Eta baitare, jolas honek baitare berezia xarma dauka logroak desblokeatzeko orduan, ez? Eta horre aldaketak egingo ditula esan du. Ez dakitena da, aldaketak egindakoan, logra desblokeatuta dauzkagu nahi, zer hartatuko zaigun? Mantendu ingo dire, Guk ez duguz barrio lortu biherko, baina beste bide batzukiko da ez, jokalari barrezik horre lortzeko. Prezioak igoera bat ekarriko du, 1.0an izatean, hori normala izaten da jolasetan, azken finean, early access baten zaudenean, bertzio ez finala izateatik merkeago saltzen dizute, azken finean beta tester bat izaten naizea baita ere. Baina, ez da izugarri garestituko, orain 3 euro azpitik zegoen, eta 5 eurotara pasatuko da, nik ustet. Dan jolaserago prezio nahiko hona dala. Bai. Da, kriston jola simplea, guk egin genkien jolas hori, hori da kontua, baina... Eta bera nik uste saltzen dela prezio horretan horregaitxik, ez? Baina, jode, esaten dozu, da... Ja. Ez dakit, asierto bat, karo,
Jakin inbia da, ez? Da, asertan inbia da, hori. Nik uste bai ez da bela egon Ba, horren beste momentua. presizoa, 1.0-rako, ze oin klon piloa dauz, Vampire Ja. Survivor esenak, Bai. antzeko jolas pilo hau, eta claro, ez da bakarrik beranak arrakastidekola, baizik eta igual urteako aurkariren batez, alde batetik gauza hobiek eskaintzen da bezena edo da zendo bitxu. Ez dute askorik gareztituko, Ja. ondo saltzen da, mundu guztiek ezagutzen dugu, listo. Ja, Ez que da Flappy Bird, baina benetan entreten igarri. hori da. Eta bueno, ibili bazeate jolasean, konturatuko zeate, bukarako mailatara iristen zeatenean, zuen ordenagailuak edo Steam Deckak, bastante sufritzen duela. Arazo daukana da CPU aldetik hainbeste partikula eta hainbeste entitate dauzka pantailan non zoratzen edo kostatzen hasten zaio, jolasari aurrera jutea. Eta bueno, motor grafiko berria sartuko dio, urte honen amaiera aldera izango da, non teorian mejoratu berko luken, bueno, teorian ez, errendimendua mejoratuko luken, baino ez dakit guztiz konponduko den, batipa partiden bukara aldera agertzen dira arazo horiek. Bai. Eta, bueno, hemen beti izaten dugu, beti gomendatzen dugu jolastea. Ez dakit oraindik segitzen du leno, Lander, bazaukan alako probako bertzio bat. Bai. Zeurazki Googleen jartzen bazute Vampire Survivors Demo. demo, itch.io horri aldean ustez zaukala, demoa. Bai. Eta, bueno, pixa aparatu ezakezute erosi aurretik ez, beti izaten deuna demoak garai baten bazauden, laguntzen zigun erabakitzen jolasa merezi zuen edo ez, erostea. Gaur egun galtzen nahi dira, jolas honek mantentzen du hori, ohitura on hori, eta... ikustie jokuren bat zure arretik iragartzen da bena, eta sartzen zara Steamiko horri aldera, ikustie demoa dekola, hori da, gozada bat, bezerik bai. Bai, batipat beti izaten deuna, ez? Ze garaitan bizigea, non jolasak ateratzen dian amaitu gabe, desastre absolutu bat izaten, gauzak aginduta baina gero jolasa oso ezberdina, hortaz, askotan balio izaten dizute, balio beharko luke demoak gauza hoietaz ohartzeko. Hori da. Eta demoak zentzua zeuken, eta hori me bai, ez? Bai. Beste arrazo gehiago. Bai. Bai, ez da alde batetik bai da bestetik ez, lehen aldizkarizetan ikusten duzuen jokuek irudizek, igual bidizoak noizipeinen UHS-eren bat eltzezan aldizkariren batega, eta hortze ikusten duzen ez. Orduen, demoak hori ziren joku ezagutzeko, da benetan zer eskatzen eman ezagutzeko bidiek, gaur egun errastasun gehi zaudeko guz, batara pila dau, irudizek, danetara egogu, baina ez tozkue joku probetan izten orduen, horreko saioan komentegan dune, kasetari zen edo influenceran edo danadalakoan iritsi zen menpe gauz, eta guk ezin dugu probe berez. Eta justo pezen, ez? Steven Next Festa komentetan gendun, zenbate demo ataten bide esan. Justo pezen askotan demo gitxin egoten den plataformie, enpresa handize pilorek ilako, ez? Dataminerrak eta bestelakoak informazio danatateko jokuena, igual demo apurtu eta joku erdire jolastu alizeti olako guzek. Eta pena bada hori danagoti, jode, demo bat ondo lleba dauen, esan arazo hori egon biko, orduen, garatxaien errueda berez. Hartara demo bat ondoen dauena, eta... Mugatu ondo. Hori da, ez da besterik. Eta gero, baita, salaketa, ez dakitzela esan, Fury bat, Steamen kontra, ez? Badaukalako arazo bat, nire ustez, dendan, betidanik, pertsonalki, eta askotan, dendan sarteza, ikusten dozun bideoa, ez da izaten gameplay bat. Izaten da animazioko bideo bat. Horitzuten aldatu... Ez dakit aldatu dagoen legez, nik onjokan berdin somatzen dut. Neri gustatzen jat ikustia gameplayak, eta hori izan esan lehengoa. Nintzen jokoa nolakoa dan ikusi ahal izatea bideo baten. Konfunditzen enez, hain zeakin, Androideko storeakin. Bai, jolasan... Androidekoa ja, beste nivel baten zan. Baina Steam da, dana izan da, nire ustez hori ikiston akatsa da. Hastia ikusten den da, eta animazio bat, beste bat, lau pantaiazo, zatoz ez, joder, ipingi gameplay bat. Nik ikusteko nolakoan jokoa, gutxien ez? Ez paduka demo bat,
horrek egoten hau amorru, oiniko amorru gehiz hau ez, iragartzen da bene joku handi bet, ez daiz, Call of Duty bat adibidez. Oinoko ez da erakutsi gameplayrik, esebez, baina ja ala reserve, eta dauen bakarra da sinematika bat, eta 4 irudi sinematika horretakoak. Ez. Baina, bueno, hori izkero ez jarri. Nik errua horrena erdi eta erdi mango nioke, Steamen errua da, bai, ez derrigortzeatik, baina garatzaien erruare bada, beraiek betetzen dute beraien horria Steamen, orduan. Beraien erantzukizunare bada. Eta hori izango da, gehiago salduko delako hola. Baina eske ezin da zein iztu, ez? Jendiak ez dago benetan bilatzen gameplay bat. Eta animazio txulo bat sartu eta ja, saldu ditu. Ja, ez dakit. Bat ez bestimen, Androiden ulertu aldot, ez? Igual, jokalari kasualak ez dauzelako, eta ikustezu irudirin bat, eta labarrure. Steamen bai harritxeste, ez? Gentiek ez behitzuti apurbe ia zer dauen. Bat ez beste, free to play bat, eta ordainu beroa son. Horrelako egokiena, aprobetxatuz gomendio bat ematea nahi dut, jendeantzat, eta honena izaten da. Jolas bat jakitean azu ondo nola bien, jolasan YouTubera jun, jolasaren izena idatzi, eta atzetik zudokezun txartel grafikoa. Horrek mundial funtzionatzen du. Gutxenez ideia altiten dezu zure ordenaioan nola jungo da. Bai, ni gameplayak begiratzen ditut. Ez que YouTubeen askotan jartzen dezu jolas bat, ni zer dakit. Elden Ring. Bai. Ta karo, igual dauden bideoa dia, RTX 3080 Baina, garo, zure txartela ez dauka zer ikusirik txartel horrekin, txartel horia da 2000 euro pasako txartel bat. Orduan, karo, han ikustezu jolasa, ze ondo di joan jolasa, bai. Eta erosurean aztentzea, eta igual ez di joan ondo, Gertatzen zen. Lasai, aritz, lasai. A ber, jeitxiko depresiboak. Bueno. Baina zanat, nahiko ona izaten dela zure ekipoa nola ibiltiko dan truko hori egitea. Jolasan izan zure txartel. Oso truko ona. Eta normalen oten dia. Eta, jak sartu zen, nola begiratzen dugu txartel grafikoa zein daukagun, aritz? Windowsen, Linuxen ez dakit nola iten da. Windowsen behintzat juten zeate simbolo del sistemara, command promptera, CMD idatzi, buskadorean, eta sartu hor, eta hor idatzi DX diag. Hori, da informazioa agartzea txu. Hor agertzen zaizu. Zure hor nagaioen, zehaztapen danak ez. Komandora jarri gabe, Windowsen buskadorean sartzen mazu zuzenean DX diag, agertzen zaizu, lehioak irikiko zaizu, eta agertzen zaizu sistema, pantalla 1, pantalla 2, nik kasuan bi pantalla dauzka dalako, pantalla baten klik egin, eta dispositibo agertzen da, eta hor nombre, nire kasuan, Nvidia, GeForce, GTX, 980 Ti. Nire txartel grafikoa hori da. Horrela jakiten dezu. Eta, Linuxerako adibidez, dare modu desberdin asko, ziurbe darela modu grafikoak eta programa grafikoak, bestela, Inxi izeneko aplikazio bat instalatzea dago, eta horri ja esaten dutzu zuzenean esekutatu eta esaten dutzu grafikoa zein dan, eta bestela LSPCI, eta dare, komando pilo bat esaten dutzuenak, ez? Hori oso erresa da, baita bilatu navegatzaile batean nola jakin eta tarjeta grafikoa daukaten Linuxen, eta Macen berdin izango da. Baina hori, behin dakizuela, apuntatu hori, eta aritzek esan da bene aholkua. YouTubeen bilatu. Igual oin, azkeneko atalera pase horretik, aste honetako jokueri buruz labur berbain gureko neke. Overwatch B, ez da? Ikusterik ero jolasterik izan dozu? Bai, apurreti bilinaz, eta itxiru lau partida gotako nebazan, Duan dago, ez? Berez? Bai, ni berez lehenengo aukutzen eban, orduen, esan biologo, Overwatch B, beretan ez da Overwatch B, da lehenengoan, bai. DLC barri beta besterik parik. Grafikoa hobetu da ezer? Igual. Detaile txu batzuk hobetu da bez, baina adibidez, errendimenduen ikigerriot nahiko eskasau edala. Baina nahiko eskasau, arazoak aztariz. Arazo orokorra deki ez, baina errendimenduen itxako bat izan da, jo. Atal grafikoa aldatu barik eta errendimentua txarrau, Bai, ez da hitz, zankasartzen da ben hor, baina bai. Eta gainera partidetan orain, 6 versus 6 ez da, boss versus boss dela. Hau da, bi pertsona horra ezten dituzula. Hori, eta aldaketa nahiko raro keda, bez? Joku motaren bat edo beste kenduin dabe, da mapa sarrak kenduin dabez, eta ez dakitz, ez? Osea, eduki barriz edekoz, eroi barriz edauz, ez? Esantena mapa barriz edauz, modalitate barri batzuk, aldi berien, lehenengo joku keusak kendu da bezalez,
erdizke moduen geratu da, ez dakit. Ba, bueno, horretaz aparte, aste honetan izen da, joku estrena, eta kontu izen da arazo pilo batera zeldu dela, ze, bueno, jokue jasan deuz, DDoS erasoak, orduen, ezin zan, zerbitzarizitara konekteu. Ja berez, matchmaking ebe txartu biltzen zan, eraso hauken dute, orduen, kola luziek, gehiara luziek sartzeko partidetara, eta bestia. Eroi batzukaz, gana klasikoakaz, arazo okukin da Blizzardekoak. Eta, adibidez, Bastion eta Torbjorn, dizela, hasieratik egon dizen eroi batzuk, desaktibin da bez jokuen, ze oreka edo, ez da, bai, zuzenin arazo okukin da bez, orduen, da, denpora pilo egon dire Overwatch pila atatekotan, ze joku atxeratu da, eta arazo pila okukin duz garapenien, baina handa bez, eta lortu horren guza simple izen arren, zezan dugu moduen, ez da bigarren joku bet berez, arazo kasen dabe. Galdera da, hainbeste denbora tardatu dute, eta denbora honetan zein dute, ze aldatu dutena injustifikablea da denbora horretan. Kampaina dator, baina kampaina esan dute, hemendik denbora batera izango, hala. Orduan. Hori Overwatch bin izarra kampaini izan, eta baino kostau prest, orduen ez teko zentxurik, ez da, hain da biena da desastre bat aldean atatik. Bueno, ez dira izan Blizzarden urte honen hau ez, Ez, ez dira izan ez. A ver. Ba hori, besterik, barik, guztetu bat atxun lehengoa, bigarren abe guzteko atxo seguronik. Bai. Arazoak endut ez, ze, bueno, betiko joku da, Overwatch nik lehenengora urte zanien ordupi hartu negazan, eta asko guzti daten. Baina, eta bigarren da gotatzen partidak, esketoke datezen mapak barrinik izan dire, eroi barrinik asko lastu dut, orduan, ez dut ize desberdintasunik garri ez, interfazien apurbete barriztu da zelako izak eta holan, eroi barrien bat edo beste ikusi dela, baina ezke hori bigarren joku barik ikusko neban. Lander, galdera nahi zuten, orain justu pertsonaia berri bat atera dute. Guk jolasa erosita daukagunak desblokeatuta daukagu? Zentzun dudanez, besteentzat, pase de batalla bezalakoa dago, eta pase de batalla horren bastante berandu, hau da, nahiko asko ibilita desblokeatzen dezu pertsonaia hori. Ez dut proba, baina ez dut baietz, adibidez, modalitate batxi bai pase de batalla barruen sartzen dire, eta ja desblokeita aukitaz. Orduen suposatxote eroi honek bardin jotuko da. Ez que bestela... Bai, lio bat. Entzeko zerbait, Splatoon 3 gatik. Ez akatsak eta hori, baizik eta ez da bela eser berririk hola ematen. Baina, jenti pozik geratu dala entxugotalan dabe, oza, kampaina nahiko desentien dabela. Nik entzun dut, biraz pasu jolastu, kriston aukera dukazu, Splatoon ezagutzeko, azkenian da, ia biaren berdina, ez, gauza askotan. Eta gero badaukala arazo batzuk ilarekin eta, behin konektauta ezintza deskonektatu, itxoin inbiozu, horrek emparejamentuekin arazoak ematen ditu, eta holako movida batzu, baina orokorrean, hori da kontua, jokalari berriak oso pozik, eta jokalari zaharrak ez. Hori izan da nire, ulertu dutena, nik ez da. Eta netarik irakurri dute, azkenien gehiago gure binak Splatoonena honegaz barrezak pozik datu izela, ze kampaina hona dekola eta holan, baina gizan multi jokalari zedala, ez, modaletaterik ezagunena. Baina, bai, ez dakit, Nintendo txate nahiko erosoa izin dela hori irakurri dute, ez da bela guztaskori gehiago. Reziklaje gogorra eta Nintendo normalian destakatzen da beti zerbait berria, aportatzen da belako. Igual onduan ez tala izan, hola, bueno. Beste barik, gogora erasi egin doztazu, honekin. Bai, antzeko estiloko joku izen da ez, eroienak endutea suterra, bai, kartun suterra, bai. Bai. Ba, bueno, pasatzen dira analizira. Hori da, bota. Analizia. Ba, analizizu barik, oingoan erreportajetxu bet ekarri dugu. Ba, bueno, normalen bakigu bideojoko egile profesionalak izan barik, bideojokoak sortzen da bezen basaliek geroz eta oikoago dizela, ez? Ze seguru nau entzuletako batek, ni betxet bai, zuek ez dakit, aritz damian, RPG Maker erabilitxe, ba, abentura txikirien bat edo beste sortzen ibili garela, ez? Pasatu inbiako dozu, ez, abentura hori. Hori galdute gongo da, horren nagai zarren baten edo, segurunik. Eitzak. Ni hasi nintzen, bere garaien, uste RPG Makerren oinarritzen dala Pokemon jolasak egitekoa. Eta hasi nintzen egiten. Baina justu egiten hasi nintzenean, Nintendok sartu zion Season Disease bat, hau da, amaitzeko egiten nahi da nahi, o bestela juiziora jongo jala, Pokemon, hola,
fanak egindako Pokemonan Uranium izan Bai, daizke? editori... Uranium berez, horretaz beste saio baten berbain gureko neke, baina bai, uste dut olakoren batera sortute dauela. Eta, bueno, hauetako batei fanak egindakoa izartu zioten zizan dezizta, eta pentsatu nun, utzin goiat, ze lan asko eskatzen du, eta gero baina lan hain da ero, horrelako bat egiten badizu, Bai. ez deten Jarratzen dabe, Uranium bera bueno. deskargeleike eta guneratzen jarraitzen dabe, beste bideren batetik jarraitzu bien, da... Nintendo hori... Bai, hori desde luego. Bai. Bueno, RPG Makerrataz gain, Godot edo Unity bezalako motor grafikoakaz, sortzen ibiltzen ditzenak, Aste honetan egin du Godotekin, jokutxo bat, bueno, azkenian tutorialakin, eta gero nik olako aldaketatxo batzuk egiten, eta baina batez ere probatze aldera Godot. Hori da, ez da gaur egun geroz eta baliabidea tresna gehiago dekoguz, bideo joku sortzeko modu nahiko erraz batien, gero tutorial pila dauz, ez? Sorte hori dekogu, ez? Eta, bueno, hortaz aparte, sarien interneten bidez, txoko propizioak sortute, modu desberdinetan, baliabide desberdin honekaz, joku garatzeari ekin dotxien taldiek ikusi dugu, ez? Antxine foro sarratan ibiltzen ziren, eta, bueno, gaur egun asko inoko aktibo dabiz. Gaur egun igual Discorden da gehiago ikusten dugu, ni behintzet harritxu behinaz, Discorden ikusten zenbat komunidad dauzen bideo joku sortzen dabizena, elkarlanien, ez, euren joku horrek bertatik eskaintzen, kriston komunidadein jartxuk eta sanok ikusitaz. Baina, bueno... gertatu da, modak egiten hasi eta ero jolas bat egiten amaitzen. Hori da. Bai, ezagutzen dugu, ez, bat baino gehiago. Hori hurrengo zaila baterako txiko dugu, bai. Discorden da pena bat dala esan behar dut, azken batien bertan informazio asko galdu itzen da, eta gero nahiko gatxezen da topetako, bai. Oso ordenetan arren eta biletzaien nahiko ondo dan arren, batzutan komplikau egiten da, guzatu beti, uste hendik. Forotan, ez da, igual dintzako intuitiboa osan, edo oitzuten hau, ez dakitz, baina, bueno. Discordera, desde luego, oitzu inbia da. Ez da hasieratik zerbait, da oso desberdina dalako, baina ez da samurrean, nire ustez. Eta botoi dauzka. Hori da, santzari barik aukera gehiago, eta gerotak izan doa sartzen, oza, ni Discorda sartzen zen bakotxien, agartzi date ikurre berriz hori berritxasunen eta, joder, ez du biarra gehiago, listo. Hori, ez da, herramienta honekaz, askotan sortzen da bizena dire, kode irekiko jokuek, ez? Proiektu oso txukunek ikusi dugu salde horretan, titulu komertzial baten oinarretutako jokuek da, euskazu batzuetan, bestatzetan euren proiektu propisa dire, guztiz barrizek eta, ez? Frankizi, ez dugu zango frankizi bat, seko direkiko jokuetan frankizi bat aipatzi apuro eta erraroa da, baina bai badauz, ez, jarraipenak eta alako kontutxuek. Orduen, horrek apurruete ezagutzi ekin nahi dutxaguz, esan dugu moduen, gauza interesgarri pila dauz, ezinezkoa datanak aipatzi, orduen geur pentsat komunidadien aldetik kode irekiko jokuetara mugatuko gara, eta horrengo saiotan beste arlo batzuetan garatu niko jokuek aipatuko duguz. Ondo. Hola, komeni da. Kode irekiko pixkat lehentasuna hundia jau. Bueno, igual damien, apurut ja zuke oneri buruz badak izulez, kode irekizen bera berezitzasunek edo, ez? Aipatu nahi badozu zen edo? Ez, bueno, batez ere, segun, lizentziaren arabera, baina GPL lizentzia famatuak, ero igual, incluso izan lehike, ez, copyright ez. Creative Commons bat izan lehike, baina daukasun aukera, bai gero erabiltzeko berriz, ez? Normalen izaten dena da, bakoitza dauka bere lizentzia, eta azkenean MIT-ik pinko dau bat, eta beste bat, baina badare lizentzia batzuk adibidez. Kode guztia lagatzen dutzue, jokuarena, eta esaten dutzuena da, aipatu nork egin daben lehenengo jokua, eta zure kontribuzioa ere argitaratu egin behar duzu besteok ikusi alizateko. Eta orduan, baldintza bi horrekin, daukuzu aukera eskua sartu eta zerbait hobea garatzeko. Beste batzuken kanbio, esaten dutzuena da, kodea erakutsi eta daukuzu aukera kode hori zabaltzeko, baina ezin duzu aldatu. Bueno, ero aipatu behar duzu, beti ez, ero ez daukuzu zetan aipatu, segun kodearena. Orduan, ze da hori, da, lizentzia bat, ez dutuna exigitzen. Autorea onartu eta berari ordaintzea eskubideak eta gainera kodea ikusteko aukera daukazu. Zuk erosten dozunean, ez dakite Microsoft Word bat, zuk ez dakizu nola eginda dagoen, ez dakizu bere kodea zein dan.
Ez? En cambio badaukazu LibreOffice bat, eta badaukazu aukera kodigoa ikusteko, eta esaten baduzu, jo, botoi hau gustatzen, hemen nola dagoen. Nik aldatu ingo dut, sortuko dut beste zerbait, niri komeni jatena, eta igual ipiniko dut euskeraz. Baina ez, Microsofti eskara bat eginda, baizik eta nik kodea ikusteko gai naizelako. Eta jokoetan berdina da azkenean. Bakoitza doia, atalak gehitzen, aldatzen, eta gero zer gertatzen da hemen, egongo dala, jokoa garatzen daben, garatzaile nagusi bat, eta normalean jokoa eskuratzera horra joango da jendea. Orduan, horrek aldaketa onartzen baldin badutzu, fenomeno guztiak ikusango dugu joku berdina. Baina lizentziaren arabera, agian dare joku berdinaren kopia, klon pila bat, eta bakoitza dauka berezitasun desberdinak, ez? Adibidez, batzuk ez da benai, ez da benai euskera sartu, eta igual esan da bez, eski hizkuntza asko, ez da gizero, tamaina, adibide bada, normalean ez da negongo arazorik. Eta zuk nahi dozu euskeraz egitea, egiten dozu kopia bat, eta gero euskeraz ipintzen dozu, eta hori argitaratzen dozu. Orduan, adibidez, zela da joku hau dagona mugiko horretarako, roguelike bat, dungeon... Shutter Dungeon igual ez? Izan leike. Dokat instalatuta fijo. Shattered Pixel. Hori. Shattered Pixel. Eta hori adibidez, hor bilatzen baldin baduzu edare bersiño pilo bat. Eta, badauzke olako aldaketa txiki batzu, baina guztia direko direkikoak, eta hor daukuzu aukera zuek kopiatu eta nahi dozuen egiteko. Eta azkenean kode irekia da, berez kodea publikatu egiten dela, egitaratzen dela, eta orduan emoten dutzu segurtasun bat, badakizulako nola eginda dagoen, ez dutzu esartzen ez dakizun ezer. Ez? Orduan, bere abantaia dauzka, nire ustez. Eta gero sarritan, duan izaten die, azkenean komunitateak egindan gauza bada, ez da enpresa bat, izaten da oso militantzia aldetik, ez? Por amor al arte esaten dana. Eta, ez da, nire asko gustatzen da filosofia hori. Kode irekian AAA bat topatzea pentsatzeuna, daiela azten ze normalean Damianek esan duen bezala, jendeak denbora librean egindako lanak izaten dira. Dirurik irabazi barik askotan, igual... horren limitazio tekniko batzu dauzka, eta... A ber, jokoen munduan, orain arte jokoen mundua pentsate txat okurritzen, ez? Zentzu hortan, AAA, motor gigante horrekin eta garapen Titanic horrekin, baina egia da, badarela programak, ez dakit, Blender bat, eta Inkscape bat, eta, ez dakit, programa pila bat, diela, lehengo mailan jokatzen dabenak, eta bai die software askea, eta kodigo guztia irekita dago, ikusteko aukera daukazu, eta benetan profesionalki lan egin leike horrekin, hori existitzen da, hori esatian nahi dut. Eta Linux, GNU Linux, GNU Linux distribuzioak ere, gaur egun, gozada da. Profesionalki erabiltzeko aukeriko zu, edo txien, nahi moduen, bai. Baina, egia da aritzek esaten da bena, momentu honetan saiagoa da, eta desde luego, etxat okurritzen hori niri adibide bat olako AAA bat izango zana. Jolazen zerrendakin azten geha? Bai. Bota. Lehengoa, estrategia jolasa gustatzen zaitzuenak bazaudete, zeurazki zautuko duzute. 2001an hasi zian, Willfire Games garatzaileek. Ez dakit estudioa deitu, ze, karo, estudio independiente eta igual kobratu gabeko. Hori da, ireki bat. Ez dakit zein dan, egitura. Bai, hori da. Azira batean, Age of Empires 2an mod bat bezala atera zuten, lehen osan degun, askotan mod bezala azten dira, eta erosaten dute. Teknikoki jaba dauka uneko zautza, jolas oso bat egiteko. Zergaitik ez gera, zeratik ez deu pauso hori egiten, ez? Eta, Willfire Gamesekoek erabaki hori hartu zuten, eta zizian 0AD izeneko jolasa egiten, estrategia jolasa, beraiena. 12 urteko prozesu garapena izan du. Hau, Landera, saldu berko izu, ze 2000-an moda egiten hasi zian. Hori da. Hortaldi sortu zen, baina, karo, modetik gero, goizak hartu bi esan, ez? Hasekerako bertinatarako da, orduan, 2010an hasiko zian jolasa bera 0AD garatzen, eta, neko txulo dago,
Age of Empires 2 klasikoan perfil berdina jarraitzen du, osea, Hori da. Egia esan, Age of Empires bia, triplea bat konsideratu baldin baleike, hau bere izan leike, nire ustez. eske gauza da Age of Empires 2 bere garaian triplea bazen, baino gaur egun konsideratuko genuke? Zenat, zeroa de Age of Empires 2 atera zen momentuan atera bazen, izan zen, kode irekiko triplea bat, hori dudari gabe. Bai. Baina gaur egun, Bai. alaren ere ustez da, kode irekiko jolasetatik nik ezautzen ditutenetatik behintzat, handiena eta komplexiona segurazki. Oso txulo dago, Bai, oso txulo. Play0ad.comen daukose aukera begiratzeko, bideoak dare, instalazio instrukzioak, eta bar, eta, bueno, gero euskera ipintzeko, ez dut behiratu, baina gamera untxiko zerrendan izango dugu, ezta? Bertan, jokue bajatu da menuen aukera, ez? Aukeratu eta listo. Baina, bueno, bestela, olako zalantzari baldin badaukazu, beti begiratu gamera untxiko zerrenda, eta hori esango dutzue, dan, zuzenean jokuan bertan daukasun aukera, edo zerbait jeitsi behar dan, edo zerbait egin behar dan. Eta, bueno, jolasa... Jolasa 13 zibilizazio dauzka, hainbat eszenatoki ezberdin mapa desberdinekin, desertuak, goianak, itxaso uarteenak, eta, bueno, plataforma askotarako, plataforma, sistema eragile askotarako dago, Windowserako dago, GNU Linux, MacOSerako ere bai, eta guztiz doan dago. Beraz, animatzen zaituztegu Age of Empires klasikoan zaleak baldin bazeate, bueno, jolaz hau pila bat gustatuko zaizue. Aukera pila, oso kalidadetik bai ikusten da etxien egiko joku edala ez, baina beretan merezi guztie da probeti ez, aukera pila dekoz, eta beretan mapa aldetik poteteko partida eskar batzuk gozamen bada. Eta, bueno, esan beharra dago, oraindik soportea ematen jarraitzen duten jolaz bada, ondik aktualizazioa jasotzen ditunak, ez da Age of Empires bezala, bia bezala ja soporte hori galdu duen jolaz bat, beraz, gauza gehitzen jungo diana. Eta nahi bat zute, Damian Aleno esan duen bezala, zeuek gehitu zaitezkete talde hortara, eta zibilizazio gehiago, mapa berriak egiten, animatu. Testura barrizten, edo zerreko zaitzen, bai. Bale, nahi baduzuen, ja 0 ezagutute urrengora pasiko gara askar-askar. Hau batez bai aipatu gureko neke alde batetik, umetako joku klasiko dalako, eta beste alde batetik, kode irekiko jokuen artien oso kasu bereziz eta pitxiz edalako. Revolteri buruz nabil, baina batez ere zehazki Revolten RVGL projekt bertsinori buruz, hau dala sali ekiniko kode irekiko bertsino hau, ez? Ze bada kasu bereziz, bueno, Revolt berez, 1989 zen argitratu zen kontsoletan eta PC-en. Nik Nintendo 64 jolasten eban bere gara izen. Kontu zer da? Denporigaz, Xbox kontsolarako bertsinoren baten, hor, alfa bertsinoan kodie hartu biela garatzaile batzuk, laguntalde batek, eta kode hori abandonware kategorizen sartzen dalez, eta etxelako gauza berezi bat gertatu zen hor, legalki albien sortu kode irekiko bertsino bat joku honen oinarrizea hartunde. Orduen, dekogu, joku klasiko hau, esan dugune, 1989koa, bere bugakaz, bere aukerakaz, gaur egungo plataformatara gokitzute, lauka bereizmen daeko, zatzetuako pantailan jolastu leike, online bebai, PvP moduen, aginte guztizentzako euskarrez edeko, ez da bakarri PC-erako, Windows, GNU Linux eta MacOSen dau, baina Android gaioetan be badau. Orduen, asmoa izan da, ez da hartzi joku hori, sartzi eduki barrizek, eta alik eta hobiena etxi ez, gaur egungo edozein plataformatara gokitute, eta alik eta hobien jolasteko. Euskeraz daue bai ganera, gamera etxek itxulitze, eta kasu honetan beste zer instale bier, joku bera bajatute euren webunetik, euskera jolasteko aukere diko zuen. Kontu ezer da bitxizena, gaur egun Revoltek badekola, Beermaster eziznion moduko bat, ez da horren besteraino heltzen, komertzialki saltzen dana, orduen bionek parien doaz, zelako guzarraro bada. Eta ganera, oin urte batzuk GOG plataforman, GOG saltokizen argitaratu binien Revolt ofizialki, antzadanez, honen RVGL proiektuko
berritxasune batzuk hartu biesan, eta haurek gehitxu biesan joku ofizialera. Orduen da zoramen bat, ez? Da alde bat dikugu kode erikiko hori, da beste alde bat dikugu bertsio ofiziala, baina eguneraketetan kode erikiko lekutik hartzen dauzena. Eta horre, lizkarrak egon dire, izen aldatu bien, proiektuen izen aldatu bien, gora bera asko egon dira. Kuriosoa da kasua, desde luego. Bai. Ni bepilloa jolastu nebal, eta hain mapa berrixak eta ikusten, Oso ondo dago, Bai. Joku oso berezia bari da, azken batien ez dugu azaldu askorik, zetaztuan joku, Da Mario Kart bat, baina jostaiuzko kotxe teledirigido, radio kontrolorrek. Hori da. Nahiko jokagartizun bereziz eukitxe maz, exigentetxu da, ez da zerrezak kotxe gidatzi eta holan, da objetuak erabiltzi ez da Mario Kart moduen, ez? Askotan automatiko doazela holan, ondo kontuz. Manejatzean nahiko zaila da, Baina oso divertigaz, Behin oitxute kontrolatara da, benetan merezioen jokutxu beda. Nik ez dut gaur dakarrizkigun 3 jokuak piketarako die brutalak. Lagunekin eta jolasteko oso ona die. Osa, barre batzuk itxeko, ona. Bai. Bane baduzun, ja azkenagaz paseko gara, Damianek ezagutzen ondo joku hau, ibiltzinen, Aritxek eta Damianek bizok ibiltzinen egun baten, ez? Bai, zuzeneko baten genuen. Zuzeneko Bai, eta gainera, pena ez dugula berriz probatu, ze esan joku bat, hasieran etxe ban hainbeste emoten, da Beloren, azkenian da voxel bidez egindako joku bat, voxelak zedie, Minecraften estilora, baina kasu honetan nola helburua ez dan interaktuatzea horren beste eraikitzia, ez, zentzu horretan, pixka txikiagoa die, eta bai hartzen da RPG kutsu bat. Orduan izango zen, Landerrek esaten daren bezala, Cube World izeneko joku bat, estetikoki da iguala, Cube World 2010an irten zen joku bat izan zen, alfa bat, eta gero berriro irten da 2028an uste dut, eta eukizaban bere gora beratxo batzuk, baina, irten zen Beloren hau, estetika horrekin oso estetika politxa dela, eta badauka, RPG toke bat, Zelda Breath of the Wild izan leikena bezala, ez? Eta orduan da eskenean. Baita, dakuzo eskenean RPG bat, MMO bezala da, jende guztia osartzen da, taldeka joan leike, ziegak esploratzeko aukera dago, eta gainera, materialekin eta crafteorako badauka olako toke bat oso interesantia, eta engantzatzen dago, eta jendeakin eta jolasteko oso divertigarria da, ez? Arrapatze jatzunean pixkat... Bai, dinamika arrapatze jatzunean. Guk bi aldiz jolastu ingoan ez da, Aritz? Zuk gero terri zinean erekin behin, kobazulo batera, eta bilean mineralak eta batzen, ja, hasieran lehengo partidan ez ginen zenak ikusi. Eta ja bigarrenean, ez dakit, egiten dozu olako aurrerapen bat nahiko esanguratsua. Baina arrapatze jatzunean dinamika. Eta gainera, nik uste garrantzitsua dela, jolasan, ikasten dezula jolasean nola ibili. Esan bat da gerlaria, beste bat da magoa eta sendatzailea, kasu horretan dimentzala, Damian zuzinen gerlaria, ez? Ez, nire arkuak. Hori arkularia. Adibidez gurekin ibili zena galaipa zan gerlaria hura bai. Eta laugarrena falta zitzaigun, baina laugarrenan bazeon beste rolen bat, orduan. Rol guztiak kombinazio hori egitea da garrantzitsua, ez? Non batzuk atakatzen da bitartean bestea sendatzen jartea, gehi magiak egiten jartea, gehi hortik. Hala ere esan behar da, bakarrik jolasteko aukera dagoela, eta funtzionatzen da. Funtzionatzen da, bakoitza baduka bere estrategia, kontu handiakin ibili gaza, baina lortu leike. Eta benetan da oso joku, hasieran, nire ustez galdu iteza, baina pixka eta aurrera egiten baldin baza, ausartzen baldin baza, lasai, arduratu gabe, ez tozu ezer galtzen, arduratu gabe zertan zabiltzen eta joatez arrepatzen. Roioa, eta benetan da oso politia, eta estetikoki aukera baldin badukazu, Beloren idatzi YouTubeen eta ikusi, eta oso interesgarria da, hau kode irekikoa da, eta 150 bat garatzaiek, kidek parte hartu dabe lana egiten, bai, eta ikusten da badagola artista, musika sortzen daben jendia, eta gero garatzaileak. Rust programazio hizkuntza erabili dabe, bai, esan? Quest sistema bat, pixkat. Ze momentuz dana libre da. Bideratzeko, ez? Garapenian dago, eta gero... Bai, hori dudari gabe, garapenean dago. Kuestak eta be baseren, ez? Nik baseren kuestak. Esaten dozuna igual da ez dala alako bideratzaia, ez? Azkenean zuk aukeratzen zinuen ze herritara joan, esate sotzuen gauzak.
Kuesta bazauden? Ostra, entu da. Nik uste dut baiet. Ero, ez dakit, eske adidezeren erasuak herri batera. Bai, hori bai. Egunerak eta pila bat esan da, bai, bos horiek erasotu behar zinuzen, zeren kanpamentuak etxaienak. Karo, igual ez darena da, pertsona bat esaten dutzuna Juanara eta hori egin, ez dakit zer lortzeko. Hori izan nahi nun. Bai, hori igual ez dagoen beste. Baina, Landerrik esan da, hau da bizgaratzen, ia nisartzen naizen bakoitzean egunerak eta badago. Bai, nik lehen ikusi dut, untxego izien, eta nightly bertxinoetan, hau da, oinoko probako, edo beta bertxinoetan, sakusa pila gaineratzen da bez, eta eske ez da itxastero edo esen batera da ben. Hau dago euskeraz baita, eta PC-erako dago Linux, MacOS eta Windowserako baita. Eta benetan, beste biak baita, zero AD, gustatzen bajatzu estrategiako jokoak Age of Empires estilora, probatu. Barre batzu botatzeko Revolt. Eta gero hau beloren hau, benetan da interesgarria lau lagunekin, aritzak esan da bezala rolak banatuta, jolasteko, da benetan esperientzia ona. Osa, da joku bat oso gustora jolastu leikena, lehengo igual ordu erdian egon zenke pixka galduta, baina gero gustora biltzeko da. Igual, bukatzeko hori, euskeraz dauela horretan sakondu gudot, ze aste batzutetik dau, berez, eta gure euskarazko jokuen zerrendan egon da, baina itzulpena ez dagoen bukatute. Eta justo atxego nintzen berroetan galaipagaz, bingenegaz, eta asazten ja itzulpen osoa implemente dabela ofizialki, orduen hori, ez da, joku osora euskeraz jolasteko aukeri dau. Esan dugu moduen eguneratxe jarraitzen dabe baiz astero, orduen itzulpena berabe eguneratuen behar da, baina gaur egun hartzen baduzun jokue, osorik euskeraz jolasteko aukeri dikozu. Bai, eske fenomeno. Eta ero baita ere komentatu, aipatu dituen hiru jokoak, ez dutela ordenailu oso potentea eskatzen. Beraz, zeurazki beloren izangoa gehien eskatuko duguna, baina ez da... Eta zero bat, igual sartzen bazaren olako gerra oso potente baten, ez? Bai, baina alaren neko errazak dia ebiltzeko, zana, eta ez diala... Asko eskatzen dutena eta jendeak esateko, ez nire ordenailu honaz da ebiliko eta orduan ez ditut poratuko. Ez, poratu. Beloren, Vulkan edo DirectX 11 izan behar dut GPU-ak, 4 GB RAM, gero CPU izan behar multicore, esan dut CPU guztiak azkenengo 5 urtetan multicore dira, edo gehiagotan bai, eta 2 GB espazio diskoan. Así que ez da eskatzen gauza hondirik, eta benetan probatu, ibili lagunekin, eta gamerauntxean sartu, eta eskatu ia norbaite jolastean edaben, ze benetan merezi dago. Hori da. Bole, hemen utzi beharko du gaur, ez? Hori da. Bai, ja ordu bete pasatxo gabiz, osake... Bueno, honekin lagatzen dugu, eta urrengo astera arte. Agur! Vale, aio! Ondo bili eta jolastu asko. Agur!